Egun urte, azkar esaten da. Zein uste duzu izan dela Miguel Gallastegiren sekretua hain luze bizitzeko? Egun urte, begira, 84an berarekin grabatu nuenen aurrenengo reportajea, hain maitea duen Arrateko Ama Berjinaren etxera eramanen duen, irrifar goxo batekin bere azken erantzunean esan zidan. Bai, ni oraindik asko bizi behar naiz. 100 urtera arte biziko naiz. Ez dut ezagutu. Miguelen bizitzeko ilusio, gogo, grina, kemena, indarra. Ez dut horrelakorik ezagutu. Miguel Gallastegi Ariz Navarreta, Eibar herrian sortua, 1918an. 17 urte zituela debutatu zuen bertako Astelena pilotalekuan, 1936ko ekainean, gerra pizteko 21 egun falta zirela. Pozik bizi naiz eta hilko espanin zobe, Miguel gaurrez gelditu, hau kantatu gabe. 100 urte gutxi dira berarentzat. Nik izautu duten pelotarik gobena Miguel Gallastegi izan deak, esatezin hogetak. Eta gaina beti bere elegantzi dotoretasu horrekin gizon handi bat. Mosku maitasuna eta dana. Ongi etorri, duela 3 bat aste. 100 urte betetzeko zorian zela elkarrizketatu genuen luze eta sendo Miguel Gallastegi. 1948 iritsi zen, zure lehen buruz buruko txapela. Orduago, ni atanoi 4 partidu joan izan eduan. 3. Miguel Gallastegi askorentzat mito bat, gaur zuekin. Ugari baina hiltzeko gaztegi, zorionak bihotzez Miguel Gallastegi. Bueno, Miguel, lehenik eta behin, zorionak. Eskerrik asko. 100 urte, ez dira egunero betetzen. Ondian ez dira etorri, Ondian ez dira pasu 100 urte, Ondian gaztia honao, pixka gaztia honao. Baina mejoratzen noia.
Didn't know what time it was, the lights were low. Oh, oh, I leaned back on my radio. Oh, oh, some cat was laying down some rock and roll, that is all he said. Then the loud sound it seemed to fade, came back like a slow voice. Miguel Gallastegi Ariz Navarreta, Eibarren jaioa 1918ko otsailaren 25. There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. Elkarrizketa hau Miguelen 100. urtebetetzea baino egun gutxi batzuk lehenago grabatu genuen. Gallastegi 3 aldiz buruz buruko txapeldun eta frontoian balentria ikusgarriak eginikoa. 2 kontra jokatu, 3 kontra ere eta irabazi. 20. mendeko pilotari oso handia, askorentzat mitoa. Otsailaren 25. 100 urte. Bai. Zuretzat helburu bat da 100 urtera iristea? Hombre, ilusioa. Nire utzao da danendako. Nik nahi nahan, nire Andriakin 100 urte hartzia. Baina, ez zeun jaikoikoak, la Virgen da Arrate, ez zeun nahi izen zein gutzaua. Paseun biara, danan aurrera. Maria Jesus Damborenea, Miguelen emaztea duela 3 urte hiltzen. 70 urtez izan ziren ezkonduta. 100 urte dituen pertsona bakarra elkarrizketatu dut, nire aitite. Ja ez dago gure artean, baina gehien miresten dudan pertsona da. Zer sentitzen da 100 urtera iristean? Nik atzo arrainun bezatzea medikoa. Ni gaur doime amendik ona fenomeno. Amintxerakat operaduta mina da amintxera, hauxera. Ya firmaba yo los 100. Y los 90, están como estás tú. Sí. No, soy jodido de la pierna. Aquí. Ya, pero bueno. Sí, cabe en la leche, puta. Ostian, lo da jan, da diskutiru, zeitzeko, bastante ondo nago. Nire tope danian, baina bastante ondo nago. Mila 1918an jaio zinen Eibarko Asola Igartza baserrian. Asoleatza. Baserria esan pobrea da esan aberatza. Era un caserío muy humilde, más humilde de Eibar. Ir a la guerra sin conocer una palabra de castellano, porque es que no hablaba castellano, ni una palabra. Basarri txikisa zan, bost behi egutzen zen, baina gauza dugan zoruak eta aldapan hundiz egugen. Da biherra itxea geixa kostatzen zen. Asola Igartza izeneko baserrian jaio zen Miguel Amaina auzoan. Goizan dago, Asola Igartza. Handik astuaki, esniaki, etotzen izan da ona. Da gero esnia da, pelotan nahi. Orduan, baserrikuak kaleko mutila pixkat prepaduta, gehitxuo prepaduta otezian. Da baserrikuak pixkat tontotan sartzen zinguzen. Baina ikusten zen duanian nora goratu dela, orduania frente motezatzen, zepe kaleo jendiari. Egia da, Gallastegi familiak daukagula karakter oso fuertea, ez? Baina ere daukagu beste alde oso positiboa, garela pertsona oso alaiak, maitasun handikoa, empatizatzen dugula asko jendearekin. Y en casa,
¿Cómo es Miguel, el aita? En casa, pues en casa es una persona muy entrañable, muy cariñoso. De hecho, nos tiene a su alrededor permanentemente. Es muy exigente y un poco autoritario también, hay que decirlo. Umea zinenean, Bai. Eibarko tren geltokira joaten zinen pilotari famatuen bila? Ba, Zertarako? gero pasu zan, are maletia eruatzen zan, neuk maletia, eurak gero neri ikarri bihar maletiak. Zu egin zinelako famatu? Bai, hori da. Izarra hundia, izan dek eta izarra beti mimatu izate jok. Profesionaletan hasi eta berehala gerra zibila. Bai. Ez? Horrek zure pilotari karrera eten egin zuen? Bai, hori zan, ja. Da gerran ahola, gaixotu nintzen. Zarampion. Nik garbi izan da, nengoen hiltzeko desiatzen. Hiltzeko desiatzen beraz, elgorriaren kausaz. Sendatu zen barren, talaster baita pilotan jarraitzeko moduan sentitu ere. Ospitalian egon, da partiduak jogatzea izilegik. Mata ero bestia zertu jo. Neupe izan zen, eroseirako zu. Ospitalian egon, da partiduak jogatzea izilegik. Neupe konprenitzen da. Unikorik, zelan gaixo txarra pasoruan. Zarampilo da zenan denpo arskuan, ego zen, kalenturiaki da zeien, poste hile beterago etxera bildu. Da hola zen, etorri nintzen poste hile beterago, da Virgen de Arrate, ekarri nuen, da haintxe urtenean nik pelotarik. Eta gogoratzen zara zure lehendabiziko partidua hemen? Bai, hori, el año 1935. Partidu politxe izan da galdu ineban. Baina, bastante txarto jogatu neban. Baina, urro partiduan ondo jogatu neban. Baina, ikasten fan izan, pixka, urte nuen berda izan. Arratera junginan ian saestazunian 100 urteko kontratua sekazula ama Virginiakin, errezatzeko fundamentuakin, aieu gara. Eibar era como un dios, ¿no? Eso. ¿La gente lo paraba por la calle mucho? Sí, bueno, una pasada. Sí. O sea, yo creo que muchas veces nos vamos por ahí para que no le pare la gente, sí. ¿Todavía hoy le siguen parando? Sí. Y él es amable con todo el mundo, ¿eh? Yo creo que a él le gusta, sí. Y es amable aunque no los conozca. ¡Hola! Oye, ¿y qué? Saludar. Ya saludar. Saludar lo que quieras tú. Saludar lo que quieras. Saludarte. ¿Qué pasa? Bien, me alegro mucho. Sí, un día ya comeremos. Sí, ya. Un día ya comeremos. Me debes una tortilla de patatas en Hondarribi. No, quitaron ese bar. Bueno, Miguel. Dono, hasta luego. Merci. Bueno, Jon. Vale. Laguntzalea eta gozatzen zea persona. Kalera joaten da, gimnasia egiten du, orduan, asko zaintzen da, ez? Asko maite du bere burua. Oso metodikua, oso zuzena. Sakrifizio handixein dago, Es increíble la potencia mental que tiene también para salir adelante. Beti pendiente onda gure familiarekin danokin.
beti asko maite izen gaitzu. Da beti, beti onda arduratuta danokin. Hori maitasun hori beti demostrau daudanian. Siempre ha sido muy cariñoso y siempre ha habido muchísimo amor en el núcleo familiar. Mila bederatzireun da 58. urtekoa da Miguel Gallastegiren lehen finala handia, Atano 3. mitikoaren aurka. 23 urte zeramatzan azkoitiarrak txapeldun gisa, finala galduta ere sekula santan burutik kendu ez zuena. Mila bederatzireun da 58. iritsi zen, zure lehen buruz buruko txapela? Iba, sí. Bai. Que había ganado. Pero para ordurago, ni Atanoi lau partidu bat izan eguan. 3. Finalekoa etzen Gallastegiren lehen garaipena izan Atanoren aurka. Aurretik beste 3 irabazi baitzion, sakea modu desberdinetan eginez. 3 izakatzen. Pitz izakatzen, da laugarren izan barruan. Dirudienez, Gallastegiren eta Atanoren arteko partidetan, omen zeuden politika kontuak tartean. Orduan zan, eusera egisa, zan nacionalistas y carlistas. Piskat politik eduan. Baina, ni politikan 0 kalaba 0. Miguel Gallastegi kondo gogoan dauka politika eta pilota gurutzatu zitzaizkioneko garaiura. Ni neba nahi berba politikan gainean. Karlisten gustukoa omen zen Atano azkoitiarraren berezko sakea, aurretik eginikoa hitzen orain ezagutzen dugun berbera. Gero, Karlistak izaten, sakia atzetizala, da Atanon aurreia zala aurretik sakatzia. Aurretik sakatu nuen gero 3. partidua, errezoi behar ziren zen. Errazago irabazi omen zion Gallastegik Atanori, Karlistek eskatu bezala baita aurretik sakatuta ere. Da gero, etorri zen kampeonatua. Garai hartan Atano 3. zen jaunda jabe. Bai, Atano zen el que mandaba. Eta 23 urtetan txapela kendu zion lehenengoa zu izan zinen? Bai. Nola sentitu zinen azken tantu hartan? Hombre, beti gustu izan, hor bezan, zela mundua zer dan. Da, politzen hausera, da, jente askok neharreio dala. Partida bukatu ostean gertatu zen baina gauzarik agian politena. Da, gauzanian, partidu da gentia erretiu zanean, Atano, con el presidente de la federación, pasan aldia batera, eta beste launbik inero, da ni beste galdera, baina laun, bagotxa bere laun, eta bagotxa bere automoia dukoen, bagotxa bere gure bateko. Da urten da, neguala, Atano, berdian, con la federación, con el señor Lopetegui, eguan, da, Miguel, itxei, Miguel, da, zer, da, alkarrein bazkaldu biehu. Irabazia lagaldu Gallastegik familia eta lagunekin bazkaldu behar zuen Eibarren, eta haranon Atano galtzaileak proposatu dio elkarrekin bazkaltzea. Bueno, nik pentsatzen garbi izan da, adarra joten ziren duela, estaba tomando el pelo, adarra joten, benetan, Miguel, benetan, Miguelek hasieran sinistu ez, benetan ari ote zitzaion azkoitiarra. Da nik Eibarren, panaia baten parte txiki bat neguen. Da hartuen duan, geuk pentsatzen duan, partidua nahi galdu, nahi bazi, Pascalisa, amitxe ingo du, panaia. Da, efectivamente, akauzuen partidua, danak panaia negozen zain, gure zain, da, pixka lehitxua banitza, ezaten, Atano handako leku gara atzeko, dozion leku egita. Hor, bizetian, nire ama uan. Da nire ama, etorezan, nire arraitxekua. Da, ez da, hemen, Atano, da lazano emozan, Atano hori, da, nire ama provizia behia, bueno,
Gauza politxa horiek gatxara ikustia. Miguelen amaren laztana galtzailearentzat, unkiturik emakumea, semeak finala irabazi eta Atano Eibarren Gallastegitarrekin bazkaltzen dagoela. Gainera entzungo duzuenez, Azkoitiarrarentzat ura plan ezin hobea zen. Da, Atano gurekin bazkalduan. Fotografia hor dago, gurekin. Da pasen duen azalia fenomenala. Gero akauzanian garbi izan da, nehar ez honezan, esian, nehar hinean. Baina, ondo pasu zan. Baina horre izan gura hor, kampeonatuak kendu etzenian, Atan hori, ez eman eukik lagun bat. Etorria gurekin, basketxara, ezateko. Neu eukin induak. Launik imu izan da nerekin, Atano, eta neu berakin. Badago gauza bat frontoian asko gustatzen zaidana, dela partida hasten da eta tantoak jokatzen ari dira, eta geratzen dut nire aitona, eta ikusten dut berak ere keinuak egiten dituela, berak jokatzen ari tuko balitz bezala. Gutxi izatetuk, pelotan da jokatutako pelotarik, frontoia juten seitzeuenak eta oso gutxi izatetuk, baina miel bizi guzti jundek frontoia da. Atxaldeon. Atxaldeon oinatz. Eharra data gaurko atxaldea. Ez da gize pozan txapeldun bati esku ematea. Ni ez hartutako kontuatuko gaiz. Berdin? Zahatza ez deneko, ni aspaldizatako. Oain pozartzek, doble pozartzek. Txapeldune betiko izatek, Hoi behintzat izatek. Baina gaur bestaten gatitzen behiru, Bai, beste batean. Batzuk izatek, betiko gehitzenak, Jode, hoi betiko geldituko gero ere, bai, egunen baten joaten dere, baina guaine hortze, gainik Hostia, elementoa. Urteekin da, ze sasoria. Gaina ondo, bai artizi frontoia jute behen da. Bai, gaurre igual etorriko kue. Eibarrea gustatzen, Eibartarrak baki, Eibartarrak dituk. Azken aldia izan zen Bilbon, Bizkaia frontoian, abuztuan. Gero bera ere juntzen, uste dut, iraian juntzela Lekeitiora. Nire Osaba Miguelekin. Berdin Lekeitioko San Antolinetan, berdin altzako egia edo torneo afizionatu xumeena, berdin jaialdirik handiena eta finala, pelota anon Miguel Gallastegi beti han, ez? Eta horretarako ere izan behar duzu ez bakarrik pilota maitatzea, ez? Gogoa, ez? Gogoa, ilusua, bizipoza, indarra. Baina gero ja erori zen, apurtu zuen kadera, eta hortik aurrera ez da pilota lekuetara joan. ¿Cómo se conocieron, Aita y Ama? Se conocieron en las fiestas de Santiago de Elizondo. Ella estaba allí un poco, pasaban el verano en Elizondo para que no tuvieran tentaciones en la capital. Y allí conoció a mi padre en una fiesta después de un partido. Soy acción católica. Acción católica, pues agárrame más fuerte y estará mejor. Pero, o sea, causa. Y bueno, duró 10 años el noviazgo con intermedios en él y bueno, se casaron después de esos 10 años y él, bueno, en principio no fue muy bien recibido, pues porque eran dos culturas diferentes. Eta emaztearen familia Donostia erdialdekoa izan da? Nola ikusten zuen familiak zu baserritarra izan da eta pilotaria izatea? Batzuek, gauza guztia moruan, batzuek fenomeno,
Beste batzuek, desastre. Mi abuelo, mi madre contaba que bueno, le cogió un día aparte y le dijo, pero tú sabes, la vida de los pelotaris, son todos unos mujeriegos, jugadores, todos terminan mal. Total, que como no conseguían quitarle la idea, le dijeron, bueno, pues con dos condiciones, cuando él sea campeón y cuando tú termines el bachillerato. Y así más de 70 años. Y así más de 70 años. It's a god-awful small affair to the girl with the mousy hair, but her mommy is yelling no, and her daddy has told her to go, but her friend is nowhere to be seen. Now she walks through her sunken dream to the seat with the clearest view. And she's... ¿Cómo definirías la relación de Miguel con su mujer, con tu ama? Pues yo creo que ha sido una historia de amor y de un enamoramiento por parte de mi madre desde los 15 años. Y bueno, cumplieron los 70 años de casados. Mi madre fue su pilar, fue su apoyo y bueno, yo creo que le debe muchísimo, muchísimo de lo que es. Mi madre era una persona muy inteligente, muy bondadosa y le ayuda muchísimo a todos los niveles. But the film is a sad thing for she's lived it 10 times or more. She could spit in the eyes of fools if they ask her to focus on sailors fighting in the dance hall. ¿Qué ha supuesto el fallecimiento de tu ama para Miguel? Él se supera siempre, lo pasó mal, pero lo llevó por dentro porque no manifestó, se supera y bueno, ahora yo creo que lo ve como algo natural. Bueno, es que más no se puede pedir a la vida. Es una vida, yo siempre le digo, eres un privilegiado y él lo sabe, él lo sabe. Hold me tight, keep me cool. Going mad, don't know what to do. Do I read? Ondo zaindu gara, jan ondo eta mendixan ibili itxa. Da, neska gazte itxa gitxi bitxu. Neska gazte itxa gitxi bitxu. Esa necesidad de contactar con la naturaleza, con los árboles, con los pájaros. En el monte resolvía todos sus conflictos. Era una persona cuando se iba y otra cuando volvía. Indarira, urkora, ero arratera. All the days I owe you. Zu izan zinen entrenamenduari benetako garrantzia eman zion lehenengotariko pilotaria? Esfuerzo emiozu. Pelotan jogatzen baino gehiago, entrenamentuan emiozu, gero ondo jogatzeko. Nik biren kontra da jogatu bian nian, entrenamentuan gehiago, izarte gehiago zatzen eban, partidua jogatzen baino. Ni akordatzen naiz bazarrixan bezelan eskua gogortzeko eta zelan aizkoran egiten zeban. Eta gero soka saltuan beba, eta gero hemen karralekin da entrenamentuetan da ikusi zen dut, eta bo. Neri jaingoikuak, emozta indarra, gorbuza, indarra bizkat beste baino gehitxu hau zerean. Da zaintzu izan izuan bastante ondo, da horre zaintzi horrek beste baino un 5 o un 6% gehitxu motestan, bentaja onditza zuan, gero
pelotan jogazio. Oso iztuna da, beak bere kontuk eta kontatzeko, eta zea galdoture bai, gauzak, eta iten ditu, eta oso gustu egoten izan behakin. Egoten naiz, baina, guandikan, egoten etortzen danean. Además le da igual con quien esté hablando, que siempre es el mismo. Sí. El puto se pasaba. Sí. Yo, mal, joder. Lo que pasa es que... Pues la gente no te cree. No, pero ¿sabes lo que pasa? La gente... Y yo he sido... La suerte he tenido que me dio la Virgen de Arrate ser chico fuerte y mucha fuerza. Y más fuerte que los demás. Como todos levantadores de piedra. Sí. Y luego, aparte de eso, esto es la verdad. Me cuidaba un 5% más que ellos, pues fíjate tú... Que ahí está la diferencia. Ahí está la diferencia. Claro. De indarra gehiago, da beste un 5% o un 10% hobeto zaintzen izana, maemozta, bizimo guztia beteko izateko. Hoxea nundik biot, pelotatik. Da, hoxea jate gondo, zein biot, gorputza zaindu. Once a time they nearly might have been. Bones and oogie on a silver screen. No one knew what they... Piskat rebeldea ere bazinen, ez? Ze enpresakin ikamikak esan zen dituen? Enpresain rebeldian izan dirua itxik. Dirua izan, orduan pazer 35.000 pesetaz, kampeoiak. Baina nik 50 eskatu nitsuan. Orduan da, kasualitatea eurak ja berbia ero, nizta izan, emon dugu zen, orduan Franco partidu erueteko. Da, bueno. Garai hartan, buruz-buruko finala jartzen zuten abuztuan, Franco oporretan hementzelako. Eta Gallastegik etzuela jokatuko esan zuenean, gobernadorea gaitu zion, ia zeintzen arrazoia, eta ia arrazoia ura zen Franco hemen izango zelako, ez? Darri ikuleioen, Franco ia berbi emonde zen. Ondo entzun duzue, Franco bera zegoen gonbidatuta On Miguel Jauntxit Gorenaren partida ikusteko. Baina Gallastegik dio, enpresak trampa egin nahi izan ziola. Eta orduan zer, partida bertan bera utzi zuen eibartarrak. Bai zeien, 4 partidu montau. Gure partidu ikusi benak, beste 3 partidu ikusi zituen. Horra amarrua beraz, Franco presente egongo zen partida ikusi nahi izan ezkero, 4 partidarako bonua erosi beharra zegoela, eta Miguelek ez esan zuen. Eta nik hori ikusinean ean, pase lo que pase, kartzela sartu nuen baina, enoia gotzera. Zigorra jarri zioten Gallastegiri, ez txikia, hasteko 6 hilabetez jokatu gabe, eta gerokoak, baita espetxeratua izateko mehatxua airean. Kaste egun ninduen 6 hilabeterago. Eta, bueno, kaste egun ninduen, lehenagotik kartzela erua minduela. Eta gero, kaste egun. Baina Miguel Gallastegik ez zuen luze egin frontoietatik kanpo. Berehala bila joan zitzaion enpresa eta zigorra kentzeaz gain, Miguelek negoziaketa ona egin zuen segidan entzungo duzuenez. Patzen mestak, hemen gatu duten, 6 hilabetien galdu dutzen diruak, bizarro horrego jugat. Baina lehen gotik horre diruak galdu denak, emon. Efectivamente, are diruak, emon ez zen, galtzen ez urtetzeko. Hortxeak hau izan. Bera gabe, pentsatzen dut, bera hain figura izan da, bera gabe, partiduk montatzea oso zaila izan entzen, eta, berak ulergarri da, bere indar hori aprobetxatzea, enpresakin negoziatzeko. Yo, para coger dinero, tenía que sudar mucho y mucha bronca. Los periodistas ahora contra mí. Sí, Porque, hombre, algunos.
Los que cobraban de empresa, aquellos todos contra mí. Los que no cobraban... Todos contigo. Claro. Gero aipatu duzu enpresa munduan sartu zinela. Ba, Zineman, antzerkian... Pelotan ez, Ez, pilotan ja ez. Pilota utzi ostean. Ez, sartuta neguan, konstruzioan da pixka sartuta neguan. Zine asuntuan, orduan, ja, sozia bitxade irutan neguan sartuta. Batzuek ondo urte eben, da beste atzuk larroina. Partida moduan. Partida, bai. Iban. Batzuek ondo urte ben, beste atzuk larroina. Nolatan sartu zinen zinema munduan? Zinema munduan Zinema, nolatan sartu zinen? Zinema munduan sartu izan, nire Andrian Aitxa, gerentia zan de SADE, Cines y Teatros. Da, Ibarren, nire pentsatzen, Ibarren launak, baina hemen zine bat egin bihen dugek eta bestia, launonak, da ingezuen inguru teatro. Teatro Amaia en Eibar, Teatro Amaia en Mondragón y Teatro Amaia en Irún, ingezuen. Gero preguntu guztazu, negozioak erabaten fenomeno fantzian, oso ondo fantzian. Zinema munduan sartuta, zuk daukasun plantakin, Hollywood izarrekin ere konfunditu izan zaituzte, Cannes eta Nizan. Horre kontu daria. Bai, patean, Andriak kanta hoitxe ban. Era profesor de canto, da kanta hoitxe ban, da... Ni baino zaleo geixe egun. Baina, ondo batzen duen danekin. Bai, nahi zeman duan zini eitxia, gaur zen 10. Eskatzen. Ziniak eta guzenak eta. Eskatzen, pelikulia deitxiko. Baina, nik ez da pentsau, nik ez da pentsau horra faterik. Hau ere ongi entzungo zenuten bada, bai pelikulak protagonizatzeko eskaintzak izan zituen Miguel Gallastegik 50 hamarkadan. Ez bat edo bi, dezente gehiago baizik. Enpresari gisa bazebilen zinema munduan eta inoiz egin zuten txangorik Cannes eta Niza aldera. Eta Cannes eta Nizan ez zintuzten konfunditzen Tarzanekin? Bai, en plan de rauna, en plan de txiste, bai zeta izaten den, baina fenomeno pasen duen, Cannes, que bien, bai, esate ez den, esate ez den, vaya hombre, vaya chico, vaya pelo, esate ez den, ordenan pelo audizio y pincha, vaya pelo, vaya cuerpo que tienes, vaya, que cómo pegaría la pelota, anda, ordenando que pasa el zen zen, dana pasa el horre gauza guztia pasa itxu. Mikel Soloa. Gaur egungo pilota nola ikusten duzu? Kamiseta completamente. Indarra bagatura. Yo siempre le pregunto, ¿y por qué vas tanto a los frontones? Porque va siempre. Askotan beharen pixka bat hor kritiko xamarra izan dek. Baina nik ulertzezioa behai. Baldakik zenbat aldatuan pelota gu garaitie. Eta haren garaitik, zesanik ez. Arti hasi jazkera. Frontoiak iriki izango txuen losazko, Eibarren losauen kantxa. Beraiek txapeldunek izan dudienak eta pilotari handik izan dudienak beti bere epokakin gelditzen die, ez? Pilotari bakoitzek bere pasioakin bizitzen do bere garaie eta, alde batetik politia dara, bai.
astebukaero telebistak emateizki giru jaialdi. Telebistan pelota ikusteko behar di, bizi azkarra, eta zehatu gauna, entretetiniko gauna, eta gauzak aldatu indituk. Hori, tekniku egin diskutitzen dut, zarri. Gure itxak izan ez da, nahi izan zen. Miguel, sentitzen duana aurrian ezan. Iki uguta egon goiz igual, baina iki uguta parka eskatu. Baina pentsatzen duana aurrian ezan. Da hola zen dut, beti aurrian ezan dut gauza guztiak. Batzuetan, ez askotan, txartu urte ez da. Baina, a la larga, luzera, ondo. Me gustaba el que más de todos. Y ya está. Pues oye, pues que digas eso... Te digo la verdad, Pues que digas... No te he dicho, no. Oye, eso he dicho en el periódico, sí. y la verdad es esa, además. Pues, y la verdad es... Pues eso para mí es muy grande, que digas tú eso. Pero yo, oye, grande no, yo digo mi opinión. Y otro te diría que pues no... Sí, no, de todo, pero de todo tiene que haber. De todo tiene que haber. A uno les tienes que gustar y a otros no. Eta 1960an esan zenion agur frontoiari. Zure azken partida gogoratzen duzu? Bai, hoxe da, la ruina de Miguel Gallastegi en el partido de pelotari, la ruina. Zan gaon eguna. Eta jokatzen, trigua kontra gotzen eban Bergaran. Baina urte eban egun batek, baina edurra, deuruxa, da baina horra kristona eguali kristona. Baina, eozena, partidu ikustian egin, da impresia be, partidu que había que jugar, osakein, da osakein egon ezin da, zeian. Da, monta usan, Pitito y Zurdo Mondragón, Gallastegi, contra García y ellos hermanos. Ez gina, berotu ez gina nahi, baina Lozarrixa, baina egin duen partidu Lozarrixa. El mayor ridículo. Baina, ez da esabian, igualdixa txekiz izen dixan. Igualdixa besti endako osaduan. Zentzuzu? No, beha, onzan txartota, haikira eso. Politxa, akaberia, Martínez, Aguirre, Txiguri, Gallastegi. Urazia eta Kolono Gallastegi, Urazia, Zabal Urazia. Fetxak eta danak, ze buru dakan. Tante huak eta danak nola esaten ditun, ez? Nola guatzen dan. Pitito y Zurdo Mondragón, Gallastegi, contra García y ellos hermanos. Txikito gireta zan, beste, ene izango zen, baina partidu gor, biztia zian, ona india, y altuna. Akordo bat, burua etorri da. Ondo zainduta zaoz, pozik eoteko moruan, behiratu zelako familia edarra dakazu, ez zen nahi dozu gehiago, But I'm hoping to kick, but this light is glowing. Ashes to ash and funk to funky. We know Major Tom's a junkie. Haritz zahar bat bezala da, ez? Bera, ez? Hitting an all-time low. Dudik etzeo, aurreneko genetika. Geho zaindu eta geho suertea. Hiru gauzoik.
oso revoluzionatuta etzela biziko, eske bestela 100 urte egitea, posible ikusten dut. Esan dit, genetika behar dula zaindu eta suerteare bai, baina beste gauz bate bai. Miguel, lan gutxi indegik, Lan gutxi indago gizonak gehiago agontatzeik. Oirala dok. Asko indonak, asko indonak. Nik ez doke egin. Roxean, nik ez doke egin. Nahiko ondo moldatu etu. Ongi, guain arte. Horregatik, ik egun egin egin. Martxa igual joan. Es bastante rebelde, ha sido bastante rebelde también como persona mayor, en el sentido de que pues, lo dejara de conducir, dejar de jugar en el frontón, porque yo con 70 años le tuve que casi prohibir, porque se iba al frontón del Antiguo a entrenar a pelotaris. Para todo, ha sido rebelde, muy rebelde, pero bien. Miguel, zure haurtzaroan, gaztaroan, pentsatzen alzenuen 100 urtera iritsi behar zinela? Ez, hori ni pentsata, ino ez da bela pentsatzen. Bizimodua, zelan zaintzen hande asko bilet da, badotxak berak, hogea doian nian bere, pentsa gaur lo ingo duak ondo, edo jan ebia duak itxia hobeto bitxiko zeria, baina nik ez dut pentsatzen 100 urte hartu goitxutu den, edo 40 urte, edo 80 urte hartu goitxutu. Nik hori ez dut pentsatzen segula. There's nothing much to take. I'm an absolute beginner. But I'm absolutely sane. Le hace ilusión cumplir 100 años. Sí, ilusión y respeto. Bueno, él siempre le pidió a la Virgen de Rate cumplir 100 años más la propina. Con lo cual, esperemos que la propina sea... Sí, nos ha citado amplia para dentro de 5 años. ¿Ah, sí? Ah, pues entonces seguro. As long as we're together. The rest can go to hell. Miguel, gustora zaude bizi izan duzun bizitzarekin? Bai, gustora. Hobeto zeilik izen. Oinatzen urtietan, pixka zuerte txarra ikudu, 4 urtean, zuerte txarra ikudu, negozioetan, da Gibren familizan, da zeiak, baina ostean dana oso ondo. Ez aiz makala, Miguel, zorionak, miel haundie, ez aiz makala. 100 urte eta goin di hemen, bueltaka. A ber, beste urte datutan ikustekean, Miguel. Besorka bat Miguelei. Bejon daizula, holako gizona, 100 urtekin hola aleatzian. Privilegiatua sentitzen zara? Bai. Da ondo zainduta. Familizia, nanak ondo zainduta.
nothing much at stake. Orain 100 urte, Eibarko baserri batean ume koxkor bat jaio zen, Miguel jarri zioten izena, eta gaur hemen gaude bere 100. urtebetetzea ospatzen. Bejon deizula, Miguel, zorionak bihotz-bihotzez eta musu handi bat. Yo encantado saludarte. El año que viene otra vez estoy aquí, ¿eh? Seguro, yo seguro. Vale, pues nos vemos y a cuidarse. Cuidarse. Vale, agur. Sí, vaya, es usted. Le voy a dar un beso muy grande y una caricia. ¿Ya está? Y algo le dirás, seguro. Bueno, pues a ver si se porta bien con los 100. Sí. Beste zerbait kontatu nahi diguzu? Aipatu ez dugun zerbait? Kontatu gara da, eskerrik asko nirekin jakorratzearen. Besterik ez ebez, da danok, ez, amendik 5 urtera, haber danok alkarrekin ikustea. Hori, eskerrik asko zuri, opari bat izan delako elkarrizketa hau. Bueno, muy bien.